Legislatura zeginean ia ningen duen plan bat departamentuan geneuzkan enpresan analizatzeko pixat. Estruktura guztia behiratzeko eta ikusteko nola zeuden. Bi helburu geneuzkan, alde batetik razionalizazioa. Eukitzea behar ditugun enpresak, ez getu. Beste aldetik baita optimizazioa, hau da, dazkaun rekursoakin aldan gauzak egenak itia. Desinbertsio kontutan aurrera indau eta gaur egun esan dezakegu eskema asko ere simplifikatu dola leheno baino. Baina ardatz importantinetako bazan proiektu hau, hau da, integrazio proiektu bat lau enpresan artean. Gaur presentatu dugu hasi eta hasik batzen ditu enpresa diferentean kapazitateak, rekursuak, aurrekontuak eta pertsonak. Eta horrekin noski gai izango gea hori hobeto erabiltzeko eta noski gai izango gea baita sektoriai eta landa eta itsasertz eremuai zerbitzu hobiak emateko.